Gaueko 11:00 18 minutu igaro diren honetan, lehen aipatu moduan, Real Madrilek eta Manchester City gaur Santiago Bernabeun jokatu duten Txapeldunen Ligako final laurdenetako joaneko norgehiagokaren analisia egingo dugu, gogoratuko dugu, beste norgehiagoka bat ere jokatu dela, kasu honetan Emirates Stadiumen jokatu dute Arsenalek eta Bayern Munichek, eta bertan binako emaitza izan da. Geuk aztertuko dugun norgehiagokaren kasuan, hau da Real Madridek eta Manchester Cityk jokatu duten norgehiagokaren kasuan, hemen ere berdinketa izan da 3 emaitzarekin, kasu honetan, beraz, gol festa izan dugu gaurko Txapeldunen Ligako gauean. Bi taldeen aurrekariak edo ikusita, esan dezagun, batetik, Real Madrid aletik irabaztetik zetorrela, baina martxoaren 31-tik jokatu gabe ziren zuriak, aldiz Manchester Cityk asteburu honetan jokatu zuen eta Crystal Palace 2-4 irabazi zion. Beraz, bi taldeak dinamika oso positiboan iritsi dira, euren ligetan ere liderrak dira, eta horrek noski, Manchester City 3. da, 70 punturekin Arsenal eta Liverpoolen atzetik, baina hortxe lidertza limurtzen beste urte betez Manchesterreko urdinak. 11-koekin hasiko gara, ez usteko handirik ez da izan, ez alde batetik eta ez bestetik. Batetik Real Madrid honelaxe atera da, Luninekin ATP-an, Mendy izan da ezkerregaletik, Carvajal eskuinegaletik, Tchouaméni eta Rudiger atzealdearen erdialdean, pixka bat aurreratuago Kroos eta Kamavinga izan dira, eta gero goian Bellingham alde batetik, Fede Valverde beste hegal batean, Rodrigo beste hegal batean, eta goian edo gehiago barruragotik jokatzen Vinicius izan da. Manchester Cityren kasuan berriz, Ortega izan da ATP-an, Guardiol ezkerregaletik, Akaini eskuinegaletik, Diaz eta Stones, baina Stones gero aipatuko dugu, baina askoz ere gehiago aurreratu du Pepe Guardiolak, Kovacic eta Rodri izan dira zelai erdian, eta gero hegaletan banatzen Foden, Bernardo Silva eta Grealish, eta goian Haaland izan da. Bi taldeek partidan zehar asko aldatu dituzte, sistemak normala den bezala, horrelako norgehiagokak oso garrantzitsuak izan ohi dira, eta batez ere oso garrantzitsua da aurkariari zure kartak norgehiagoka osoan ez modu berdinean erakustea, eta horixe egin dute bi taldeek, eta horrek ere egin batean aukerak sortu dizkie, hain zuzen ere, Manchester Cityri lehen dabiziko minutuan, 2. minutuan hobeki esan da, iritsi zaio jada lehenengo saria izan ere, Tchouaménik areatik gertu Jack Grealishi baloiare gidatzen ari zela falta argia egin dio, gainera txartela ikusi du frantziarrak eta ondorioz ezin izango du Etihad Stadiumen jokatuko den itzuliko norgehiagoka hori jokatu, bikain joan da Jack Grealish, oso ongi gidatu du baloia barruraka, oso jokalari vertikala da, eta hala erakutsi du gaurkoan ere, eta Tchouaménik falta egitea beste erremediorik ez zuen, ondorioz Luninek behar bada ez du oso ongi jarri gizaesia, hor jokalari bakarra ipini du eta behar bada 2 jokalari ipini behar zituen, eta hori oso ongi ikusi du Bernardo Silvak, eta ezker aldetik gertuen zuen zutoinetik jaurti dio, eta Luninek azpi-azpitik ez du ezertxo ere egiterik izan. Baldekada urrotz, erori zaio horre Real Madridi, uraparretan zen aldiz Manchester Cityrentzat emaitza ezin hobea zen, kontuan hartuta Bernabeun ari zela, joaneko partida itzulikoa, baino askoz ere zailagoa izango zela hori bagenekien Manchester Cityrentzat, eta Real Madridentzat ere noski, alaxe izango da gaurko norgehiagoka, behar bada emaitza on bat ateratzeko aukera gehiagorekin zen Real Madrid, behar bada hurrengo norgehiagokan baino
eta bigarren minutuan Manchester Cityk sartu duen gol horren ostean Real Madridi zalantza dezente sartu zaizkio batez ere atzealdean. Hor ikusi ditugu Rudiger eta Tchouaméni nahiko zalantzati, batez ere Rudiger hor Haalandek area barruan dueloa irabazi dionean, Rudiger oso gaizki gurutzatu da eta ia Manchester Cityren bigarren gola etorri da eta aukera horren ostean jada Real Madridek erabat aldatu du dinamika, baloia askoz ere vertikalago jokatzen hasi da eta area barruan txorakeriak alde batera utzi ditu Carlo Ancelotik. Bestela Manchester Cityren presioa oso altua zen eta horrek baloiak lapurtu eta gainera ze arrisku duten jokalariak kontuan hartuta, Real Madridek beste formula bat erabili beharra zeukan. Horretarako oso laguntza ona izan dira bai Rodrigo eta bai Vinicius. Azkenean bi hauek ia egal berdinean jokatu dute norgehiagoka osoa. Azkenerako Carlo Ancelotik Vinicius barnetikan sartu du, gaurkoan behar bada Rodrigok egaletikan Viniciusek baino min egiteko ahalmen gehiago zuela ikusi da. Normalean berez Vinicius abiagoa da, azkarragoa da, indarsuagoa da, baina gaurkoan Rodrigo benetan partida bikaina egin du eta hasieratikan erakutsi du hori. Pixkanaka norgehiagokan asentatzen ari zen Real Madrid, baina aparteko arriskurik sortu gabe, baina 12. minutuan Kamavingaren jaurtiketak, Kamavingak areaz kanpotik egindako jaurtiketak Ruben Diasi oinean eman eta Ortega atezaina eskuin aldera bota denean baloia ezker aldera joan da eta ondorioz Real Madridek norgehiagoka berdintzea lortu du. Etzen erraza Real Madridentzat testu ingurua, badakigu txapeldunen ligan beste izpiritu bat izan ohi dutela zuriek, baina esango dute etzen erraza testu ingurua Real Madridentzat. Baina ongi erreakzionatu dute eta are hobeto golaren ostean Manchesterrek atera du erditik eta Real Madridek unean bertan baloia lapurtu, Viniciusek atzera laguntzera joan denean baloia hartu, Rodrigo lasterka ikusi du, Stonesen, pentsa ze atzelari den, Stonesen eta Ruben Diasen bizkarrak bikain irabazi ditu Rodrigok, oso baloi ona ipini dio Viniciusek, eta gero Akainiren aurrean geratu denean Akainiri baloia hankazpitik pasa dio, Ortegari oinean eman dio eta Rodrigok Real Madridentzat bigarren gola egin du. Une horretan, partida haseran ez bezala Manchester Cityrentzat zen presioa, Guardiolarenak etzeuden bat ere eroso zelaian eta erabat formula aldatu beharrean ziren. Gainera Real Madridek jarraitu du erasoan, jarraitu du min egiten, esan dugun bezala Viniciusek eta Rodrigok oso ongi baliatu dute euren abiadura eta aginetako min bat izan dira bai Akainirentzat eta bai Guardiolentzat. Eta gero beste gakoetako bat ere aipatu behar da, eta hori Rodri da. Rodri gaurkoan ez du partida ona egin, eta horren adibide nagusia izan da Guardiolak zelai erditik erdiko atzelari postura pasa duela eta Stones aurreratu duela askoz ere gehiago. Manchester Cityk zerbait baldin badu ere oso talde ona eta oso jokalari abilak eta munduko onenetakoak edukitzeaz gain, hori du, ez? Behar bada jokalari batek postu diferentetan, desberdinetan joka dezakeela, eta hori Guardiolarentzat funtsezkoa da, eta gaurkoan erakutsi du. Lehen zatia horrelaxe amaitu da, Manchester Cityk behar zuen lehen zatia amaitzea, Real Madrid esan bezala une batzuetan zapaltzen ari baizitzaion, eta bigarren zatia hasita Manchester City jada ikusi da, aurrera pauso bat eman duela, bigarren gol horren bila joan dela, eta bigarren gola geroz eta hurbilago ikusten zen. Real Madrid pixka bat ondoratu da, Fede Valverde ez da asko agertu eta behar bada hori ere nabaritu du Real Madridek,
baina 76. minutuan Stonesek Fodeni baloi ederra ipini dio areaz kanpo, eta Fodenek haze gola sartu duen. Hori da hori baloiari ematea, eta hori da hori nahi duzun lekuan jartzea. Benetan Phil Fodenek norgehiagoka oso ona egin du, egaletikan aginetako min bat izan da Mendirentzat, uneoro barneraka sartzen zen, etzenekien zer egingo zuen, eta begira 76. minutuan zer egin duen, ikusgarria benetan Phil Fodenek egin duen gola. Eta gero, Manchester Cityk hortxe erreakzionatu ez, hain justu ere, Kevin De Bruyne berotzen hasi den unean Manchester Cityk erreakzionatu egin du, eta gero Guardiolek beste gol ikusgarri bat egin du. Egia da Fede Valverde etzaiola gainera joan oso bakarrik, baina alere areaz kanpotikan horrela ematea benetan ikusgarria Guardiolek egin duen gola, eta benetan gaur golfesta izan dugu Bernabeun, eta golfesta ederra, goldenak ikeragarriak izan baitira. Behar bada pentsa zertaz ari garen, Kamabingak Ruben Diasek bere atean sartu duena izan dela, gol eskasena, eta alere intentzio ikeragarria zen hori. Gero aldaketak etorri dira, Toni Kroos kendu du, Toni Kroosek partida behar bada beste batzuetan baino diskretoxeagoa egin du, zelai erdian hor ez da asko agertu, baloia mugitzen eta ateratzen behar bada, edo erasoan ere. Kamabingak edo Valverdek protagonismo gehiago izan dute, baina defentsan ikeragarrizko lana egin duen batean asko salbatu du, eta oso ongi aritu da Toni Kroos, eta Brahim Diaz atera da, Brahim saiatu da, baina etzen behar bada beretzako testu ingururik onena, partida itxia zen, eta Brahimek askotan zuloak ez behar izaten ditu, baina alere marrokiarrak ongi bete du bere lana, eta nik uste Antxeloti pozik izango dela. Eta gero Rodrigo kendu du, Rodrigoren inguruan zer esan, gaurkoan beste behin ere erakustaldia eman du Txapeldunen ligan, horrelako norgehiagoketan agertzen den jokalaria da, eta horrelako jokalariek definitzen dute jokalari on bat izar bat, eta Rodrigo gaurkoan ere erakusi du, babak eltzetik atera behar izan dituenean, hortxe atera ditu, hortxe lagundu du Viniciusekin, egal horretatik Akanji eta Ruben Diasi buruko mina sortuaz, eta benetan bikain aritu da Rodrigo. Eta gero, partida aurrera joan denean, 2 eta 3 zijoan galtzen Real Madrid, baina 79. minutuan Viniciusek sekulako erdirak eta egin dio norgehiagoka osoan ezertarako agertu ezten Fede Valverderi, eta izarrak esan ditugu, eta hau beste bada. Norgehiagoka osoan ez da agertu, ez du inongo protagonismorik eduki, lasterkaldi bat gogoratzen diot, eta ara non Viniciusek lehen baloia ipini eta area barruan sekulako zartako eman dio, eta azpitikan Ortega bikain gainditu du. Hori esek izan dira gaurko golak, eta gero 86. eta 87. minutuan aldaketak etorri dira. Vinicius kendu du, ez da gustora egon Brasildarra aldaketa horrekin Joselu irteteko, Joselu ez du ezertakorako denborarik izan, eta bestalde Phil Fodenek min hartu du, ikusi beharko du, nola dijoan, nola evoluzionatzen duen, nola garatzen den bere lesio hau, baina ez da itxura txarrik behintzat zuen, oinez atera izan da, eta Julian Alvarez atera da, eta honek ere aukera handirik ez du izan. Esan bezala, Iruna golfesta erakustaldia, espero zen bezala bi taldeen aldetik asko proposatu dute, eta dena irekita utzi dute Etihad Stadiumeko norgehiagoka horretarako. Ez dago bat ere erraza antzematen, ez dugu esan, Erling Brot Haaland ez dugula aipatu, eta hori Manchester Cityrentzat albiste txarra da, Real Madridentzat albiste ona, eta gaur beste batzuen eguna izan da, Phil Foden, Grealishek ere bereak izan ditu, baina gehien bat Manchester Citytik Phil Foden nabarmendu behar da. Hauxe beraz, esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.